Elian jauna, zuk ezartzen diezu bere eginkizuna bai emiruei, bai gizon emakumeei. Egizu, zeruan beti zure sarbitzara dituzunak, lurrean gure biziaren zaintzaile izan ditzalura, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Gudaketa bat izan zen zeruan. Miguelek eta bere igeruek burrukara dituzuten erenxugea. Burrukatu ziren erenxugea eta bere igeruak, baina ez ziren nagusitu. Eta geroztik, ez zen tokirik izan haientzat zeruan. Amildu zuten lurrera erenxugea handia, deabru eta satan deritzan aspaldiko sugea, mundu osoa liluratzen duena. Amildu zituzten lurrera ere haren aingeruak harekin batera. Eta oihu handi bat entzun duen zerutik. Orain etorri da salbamena gure jainkoaren indarra eta erregetza, eta bere Kristoren ahalmena. Amildua izan baita gure senideen salatzailea gure jainkoaren aurrean. Gauta egun salatzen zituena. Haiek azpiratu dute bildotsaren odolaz eta eman duten aitormenaz. Beren bizia ezpaitute izan baiteago heriotza baino. Poztu zaitezte beraz zeruak eta haietan bizi zeratenak. Jaunak esana. Piztu da Kristo, aleluia, gurea dago, aleluia. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek Natanael beregana etortzen ikusi zuen, eta esan zion, hona hemen egiazko Israeldarra, azpikeriari gabea. Natanaelek esan zion, nondik ezagutzen nauzu? Jesusek erantzun, Felipek zuri dei egin baino lehen, pikupean zeudela ikusi zindudanik. Natanaelek erantzun, Rabbi, jainkoaren semea zerazu, Israelgo erregea zerazu. Jesusek erantzun, pikupean ikusi zindudala esan dizudalako, sinisten aldezu, hori baino handiagorik ikusiko duzu. Eta esan zion gainera, haranik egia esan, zerua zabalik ikusiko duzue, eta jainkoaren aingeruak gora eta bera gizonaren semearen gainean. Jaunak esana. Eskerrazuri jauna. Biz bakarra, gaurkoan tradizioari eutsi dio gure aingeruaren Julia, hemen dugu beramendin, hain zuzen ere gure alde batetik iragana gogora ekarriz, nondik gatozen, nolakoak diren gure sustraiak, gure aurrekoen kultura, gure aurrekoen hizkuntza, gure aurrekoen fedea, gure aurrekoen bizimodua gogora dakarkigu aingeruak. Baina aldi berean ere aingeruak etorkizunerako begirada bat egitera gonbidatzen gaitu. Gauz batzuk aldatu dira, gauz batzuk asko aldatu dira, beste batzuk ordea mantentzen dira eta mantendu behar ditugu. Eta aingeruak gogorazten digu, batez ere nortasuna ematen digute gauza guzti horiei eusten saiatu beharra daukagula. Gure nortasuna, gure hizkuntza, gure kultura, eta batez ere aingeruak gogorazten digu gure fedea. Bere izenaren esanahia nor jangoikoa bezala, inorrez jangoikoa bezala. Gogorazten digu gure mundu moderno honetan ere jangoikoak bere tokia daukala are gehiago, danok jangoikoaren eskuetan gaudela. Naiz eta zientziak asko aurreratu, naiz eta lumekin idatzi beharrean modu digitalean, eta WhatsAppetik, eta holako internetetik, eta gauza moderno asko egon, baino gogorazten digu, gizakiak dituen kezkak eta bere izaera berbera dela, ez dela aldatzen. Eta beti jangoikoak eginak gerala eta bere premiak gaudela. Hoixe gogorazten digu aingeruak, nor jangoikoa bezala,
inorrez jangoikoa bezala. Eta eskatzen diogu urtero bezala bere babesa gure herriaren alde egin dezala. Zaindu dezala gaitz guztietatik, zaindu dezala edozein hondamenditik, eta batez ere mantendu dezala piztuta Jesu Kristoren fede hura. Non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz santu, jangoiko ala guztitu beti eko horri. Eta zure aurritasuna gorestea, zure ingeruak eta goi ingeruak ospatzean. Beraiei ematen diegun ospeak, zu goresten zaitu jauna, eta hoiei etortzen diegun edartasunak, zu neurrigabeko azerala erakusten digu. Eta izaten guztiak, baino goragokoa Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beraren bitartez du, aingeruen taldeak zure santutasuna goresten, eta haiekin batera, guk ere pozik adoratzen zaitugu, bihotz batez kantari. Kanta dezagun. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu gaitasun osora Francisco Urrieta Santuarekin. Florentzio,
gure hartzaileekin eta elizgizon guztiekin batean. Gogoan izan jaunak bizteko itxaropenea joan diran gure selegiak eta hildako guztiak harritzazu zure orpeginaren argitan. Bereziki, eramendiko hildako guztiak gogoan izango ditugu zuen familikoetako eta guztiak. Erroki zakizkigu arren, guztiok betiko bizitzen ditxik ezagun, jangoikoaren Ana Maria Beatsuarekin, San Jose bere senatarekin, apostolu santuekin eta kristandi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gure zaitzagun, Jesu Kristo zure serbiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honegan, zuria eta jangoiko erruzitu horri, Espiritu Santu horrekin batean, ospeta eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakutsiaren jarraituz, bildu gabe esan dezagun. Gure aitazera salbizan zure izena, etorri zure errenua, egin berizuen alazena bezala horreare, emaitu gaur egotako bia, barkatu gure zorak, gure prezonera atzerien bezala, eta ez zuen landean, eta ez zuretzetik. Atera gaitzaztu jaunaren guztietatik gure uzurpakea, gure egunotan. Zure errukiaren eskertikatik garbi bizirek zen, eta estuakietan sendo. Betiko zorionaren itxarropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zaila dela. Zure zerretza, zure zerretza, eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk eslama apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinitxumenari eta ez, gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, baina zure elizaren pakea, eman batasuna, errege bizi bezera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea, beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Zure pakea. Amen. Jangoiko dutxar, zuk Betzen dezun pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren idotza, betzen dezun pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren idotza, betzen dezun pekatua, emaitu bakia. Hora hemen jangoiko dutxar munduko pekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila dituak. Hau da, nintzen zure etxea esatzeko, baina esazionak ikasunatuko naiz. Egin dezagun motorik. Hartu dugu eukaristia honek jauna, indargari gaitzala, eta zure ingeruak zaindari ditugula, aurrera egin dezagula, gure salbameneko bidean Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. Erika zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak, eta Espiritu Santuak. Amen. Amen. Nire